Arraizburuaren konpainian, Ataun irratian, orain hasten da eguna. Asteko egun guztiak ezberdin egitea da gure nahia. Berezitasunetik hasten baita gure nortasuna. Lehenengo kafe hori hartu ondoren egunariekin eta agian bigarren bat hartzeko garaia ere bada. Hasi eta astearen arteko ezberdintasuna handia baita zure gogoko irrati bat entzuten duzunean. Ataun irratian, bide ertzean. Egunon Euskal Herria, zer moduz goizeko 11ak jo ditu ordulariak larunbat ondenoi. Beno, larunbata da gaurkoan ere noski eta hementxe natorkizuen nin neu Jo Arraizburua bidertzean saioarekin, hilabeteko lehendabiziko larunbata tokatu zaigu gaurkoan, otsailaren bata delako, hilabetea bera ere estrainatzen ari gara, baina ez nauzuen ni bakarrik izango hemen, Nirekin izango ditut alboan Leire Perlines eta Anemurua, gurekin dugu oraingoz Anemurua. Egunon, Ane. Egunon, zer moduz? Ondo, eta zu? Baita ere. Ja, otsaile, Bai, urtarrilaz zer moduz joan zaizuan, bizkor, motel, zakitze, inguruan entzun dut, batzui urtarrila eterno egin zaiela. Nik iguala entzun dut egunotan. Bai. Eta akordatzen ez, iaz konversazio iguala izan gendula, eta nahi iaz izugarri luzea intzitela. Bai, Eta urten, bueno. Ondo. Txuxian joan da. Ondo, bai, zurea? Bueno, ondo baita ere, ez dakite, batzuek esan diate, alako sentsazio hori, eduki dutela izugarri luze joan zaiala, baina ez dakit, niri luze itxura hori pixkat mandit, baina ez dakit, ez nuke esango gainontzeko hilabeteak baino askoz ere luzeago egin zaidanik. Ez dut uste, nahiko, ondo. 31 egun izan ditu. Bai, abenduak ere, bai. Ez zen motxe izan, Ez nahi luze intzitan, Bai, abendu, urtea bukatze hori. Niena oso gabonzalea azken aldin da. Hori arraro xamarra. Espiritu egaltzen nahi naiz. Baina ordu, hau etzatain, danetik izan deu, ez? Urte zarretan pentsatzen hasten zeta hori, hilabete bakarrik pasadala esatea. Bai. Baina gero erregek, ja hor planak, oain izalgo festak. Ya está. Generalen urtarrila azkar pasatzen da, ja festatako eta horreotenga prepatzen. Ondo. Bai, ez dakit. Alako sentsazio hori duzenei ere ulertzen diegu, noski bai jatzazkenean. Ez dakit. Posible da, eta guri aurten agian ez digualako sentsaziorik eban, baina beste urte batzuetan ez dut esango ez eman izan didet. Ja, eske azkenen baitare abenduean intentsoa izaten da. Claro. Gabonak, bazkari guztiek, kafari guztiek, juergak, gabonak suposatzen duen guzti hori. Eta erpante urtarrila iatzen da, eta da, buelta. Realidade horta, buelta. Orduan, eta beti urtarrileko aldapare hor da, eta gauza askota. Gero baita ere, kasualidade hasten gea urte berriko proposito guztik urtarrilen eiken. Orduan hasten zeanen, kirola eiken eta zunen gustatzen. Eta dietan hasten dien guztiek. Eta erretze justen dionak. Hombre, nola etzaile luzea ingo hilabetea. Horrekatik. Hori ere izangoa. Bai, ziur, normala da. Bai. Denak, ekarriko du azkenean luzeide izateko sentsazio hori. Bai, zuk propositori jarri duz, hori galetu bertzen ida. Joar, baina ze konexio daukeu gaur. Aipatu duzulako izango zen bestela. Baina lehene, esan duzu zerbait, iguala pentsatzen nahi nitzela. Bai. Jandeu mandarinak, aurretik jandeu mandarinak lotu gaitu. Bai. Propositok bai. Kirola iken astea. Ados. Euki ditutenako hilabete batzuk. Tripazkora etzan da eotekok. Nork ez ditu eduki. Bai, baina eta hasi naiz, pixkat. Eta gero irakurtzea. Begira. Irakurtzea. Nere urtetan iaz e-book bat oparitu ziaten. Eta, lehenengo liburoia irakurri dut. Txek bat egin dut. Eta irakurri dut bakizu zer? Biografia bat. Bakizu zeinana? Artista haundi batena. Haundina? Bai igual, bai. Rafaela Carrà! Vale.
Hannah Montanare baita, bai, oso ondi, pentsatzen nuen ala esan behartzen idala edo. Ez dakit. Bueno, deitu eta, zer gustora, txura. Bai, asko gustauzat. Nada es eterno salvo la carra, usted izan adola. Ados. Bai, liburu bat bain dela gutxi ateatakoa. Zerbaitola harritu zaituena, etzekiena... Ba, dibidez, Hollywooden ibilitakoa dela. Baina, ezaunein aurretik. Gaztetan hasi zan beha ia interpretazio mundun, eta Hollywoodea juntzan hilea guaindek, etzanen rubia, bere morena zanen. Eta Frank Sinatrak beakin ligau nahi omentzon. Eta beak ez. Eta ez zitzaion sobra ere gustau mundu aura, pixka turbio ikusi zon, Hollywood, eta Europa huelta uzan. Huelta uzan, Italia, eta ja horraz izan abeslari bezala, eta gero, bere beste fazeta oso ezagun bada, aurkezle fazeta, telebistan izan zan, bai, Italiako telebistan, edo baita Espainiko telebistan. Eta izan zan, Europako aurkezleik hobeto ordainduna. Bere garaien. Horren inguruan zerbait sonatzen dit, bai. Bai. Eta, oso ondo, liburu asko gustauzat. Oain, urrengo lekturan pentsatzen. Zerbait ez duzu oraindik horrela buruan. Bai, dauzket liburu kasita. Bueno, dauket batetik, Durangoko azokan eosinula, Mikel Pagadin bisita irakurtzeko. Beste batetik dauket, liburu bat erdia sita dauketena, dala, bueno, berez, audiolibru modua entzuten hasi nintzen. Plataforma baten, ez datera publizidadik eingo, eta zandoaineko epe hortan, hasi nintzen irakurtzen, eta, bueno, pues, epe hori pasaintzat. Eta horren zanon, bueno, pues, eosi ingo etzatik gustatzen naizat. Eta dazan, Miss Merkel, ez da inola da, baina oso ondo dago. Da, nik esatet, liburu hau da pixkat, launoko atxaldetako pelikulak bezala. Bale, ez Antena 3-ekok, asesinatuta darena. Launokok, dana politxe dala, cozy, bai. Ba, kontu da, protagonista da Angela Merkel. Bueno. Da Angela Merkel, da historien unazten da. Ba, bea, jubilau dala, eta juten dala Alemaniko herri txiki batea, bizitzea, bere jubilazioa, bere senarrakin, bere txakurrekin, txakurrek Putin izena do, Karlino bat, Putin, eta haien guardaespaldas, eta bizidio oso lasai, pixkat herrin integratzen dagoela, eta lako baten, juten die festa batea edo invitatzen du ezatik, herri hortan dau gaztelu bat, eta horko dukea, bai, olako kargu, osa post, tituloa dauken gizon bat akatzen due. Eta orduan bea, hasten da investigatzen. Baina dana da oso, ez da bate ilune, dana nik imaginatzen nik entzuten nun bitartzen kotxen nijonen, dana hola oso koloretsu eta oso launoko pelikula bezala. Batu duzunaren aritik, jaio du Antena 3ko pelikula. Ez, baina da oso cozy bezala. Eta da pixkat, nik uste dizenak egiten diola, eta referentzia egiten diola, Agatha Christie, Miss Marple, tipiko ematen duena, guain, zenbat, nola da, Paramount Networken horre ematen due, beti, pues Poirot eta Miss Marple, eta oidanak ematen jue Agatha Christie oinarritutako serie guztiek, pues nik uste eta hola Miss Merkel, Miss Marple hortik datorrela. Eta bai da pixkat, hola Agatha Christie kutsu edauken liburu bat, eta omendare 3, oza, hau da lehenengoa, eta gero beste 2 omendare, deskubritu nitunak. Bueno, izu, así que, erdiei entzunda dauket liburue, así que beste erdie, a ver, hiltzailea zein dan investigatzea. Ea. Utzi dizut. Bai, ez? Xok. Baina aizu ondo dago. Bai. Ondo dago, propositoa, bueno, aizu. Naiz. Noski. Naiz. Batzutan gorregin behar da, ez da erraza, eta jarraitzeko. Bai, ni saiatzen naiz, gauetan lotajuna aurretik pixkat irakurtzen. Kapitulo bat, aunque sea. Ta mobile gutxi goi biltzen. Hori iazkoa izan zen, zure proposita. Ondo joan zen, TikTok desinstalatu zen nuela ipatu zen igun. Bai, desinstalatu, baina behitzenen dau. Baina eske gusta behientzat, zena izu esatea. Gusta behientzat. Arriskutsua dela esaten. Bai, arriskutsua da, baina gusta behientzat. Bai. Orduan, bueno, pues, hartu behar dut hortako denbora. Osa, TikTok ikusteko ba, onta. Osa, izatea... Ikustetela TikTok nahi detelako. Ez tarte edo utxuneoik betetzeko. Bezik eta nahi detelako. Hori ere garrantzitsua. Bai. Eta hortan abil? Ondo. Zuzer. Zure propositoak zen muzi gotzen.
nik iazko berdinari eusten diot normalean, ze proposito berririk ez diot jarri momentuan nere bizitzari. Hombre, gero eskatu bai. Urte honetarako zer eskatzen diodan ja bizitzari, baina klaro, nire esku ere pentsatzen dut osotasunen ez dela egongo, en plan horla esaten dena, norbe balin badago hor goian mesedez lagun dieza dela gauza honetan. Hori da, mesedez, urte honetan estabilidade pixka bat nahi du dela. Osea, ez dakit, orokorrean, eta lasaitasun pixka bat edukitzea. Hori eskatu diot, eta gero, iazko proposito berdinari eusten diot, dela lanean dugun makina expendedora xistrin horretatik ez hartzea edo gauza askoz gutxiago hartzea, osea, bai, eta fruta gehiago jatea horren ordez, eta bueno, ondo noa, aber eusten diogun, mandarina jandezu azkenean, bai, betezu, gaur 2 mandarina eta 2 platano, Jesus, goize tope hasizu, bai Astean zehar egon dira hor momentutxoak, bat bekadun baten azken eguna izan da, eta pasta batzuk ekarri ditu, bestearen urte betetze izan da, eta baina danetik enber da, Bai. Zu ez gelditu, eske jande txokolatezko palmera, zu gelditu zeman mandarina jandituzun gaurre. Hori bai, noski. Eta ze vitamina eman dizuen, da platanok emandeko potasio bat oidana, Noski. Así que, ondo zoaz. Bai. Bueno, ea usten diogun proposito horri ere, eta... Oida. Bueno, hoixen, leire laster batean batze espero dugu, ea kontatzen digun etortzen denean, ez dakigu oraindik zer gertatu zaion, ez kontatu nahi duen etortzen denean, ez zer, baina, galdetuko diogu eta kontatu dezala nahi duena. Ara! Ui? Zer, Ana? Timbre, jodue. Bai? Bai, oantxe tinton. Orain etorriko da hortuan. Abestitxo bat jarriko dugu eta ea hemen datorren leire, venga. Tal vez siempre iba a suceder, no sé. Solo pienso que quizás tal vez el destino tuvo algo que ver. Ya sé que lo digo todo el rato y que digo no ha podido ser, solo suerte no ha podido ser. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú. Beti, igual mirariren batekin, baina beti zurekin, nada imposible banekin. Tazu, kanaria ruerte bat tani, kantauriko beste bat zatoz, dena jantziko da urdin arroz. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú. Una amiguita como tú, una amiguita como tú, una amiguita como tú, un cariñito como tú.
bizi, gozatu, dantzatu, baina batez ere irratia piztu eta entzun. Bide ertzean. Goizteko 11 eta 16 minutu ordularian momentu honetan bertan, bagoaz gaurko tertuliarekin aurrera, eta esan dizuegu hortxen entzun dugula edo timbrea izan, Bai. Entzun dugula. Baina ze taimine. Bai, izan da, osea, bere... Inboka hoin dau. Bai, bueno, ez hasi orain fantasmeo ninguna nizketan gehiagian, manifesta hoin dau nahi dazu. Ja, invokau. Vamos, zagit. Eta hemen dau. Hemen daukagu, Leire Perlines, egunon. Hola, txikis. Egunon. Barkau. Leire, ez te pasada. Ez dakite, esan dugu. Ez daki guzti gertatu zaion Leireri eta ez dakigu kontatu nahiko duen. Arazo teknikok. Bai? Bai. Baina jau naiz. Bueno, listo. Bizikletan kateatea zaio. Bueno. Barkamenak aldez aurretik. Edo iratzargoioak ez dio jo. Bai. Iratzargoioak ez dio jo, edo. Bai, martxan nebilen, baina gero gertau da hor, gertaera kate bat, oztopau ditena, bai, kate. Oztopau dona ni honea garaiz eta puntua laiatzea. Bueno. Baina, gertatzen da. Bai. Nere dignidadekatik eta nire osotasunekatik ez zehaztuko gehiago. Vale. Wow. Bombazo. Bomba. Behar deu bum bat. Ja, bai. Ez daukagu. Ez daukagu. Lehenengo aldiek elditzen dena joar, hola, fuera de juego. Jokoz kanpo, ez daukena zerbait play emateko. Zer nahiz du? Bomba bat nahi genuen. Kukitu nahi zizkidan. Ja, eski hori. Bai, besaz jarri. Hala, pues etxain pixea. Karo. Ja zaudete, vamos, gaur harrapatu nahi nauzue. Hemen txedaukat. Exigente gare. Hemen txedaukat. Bai, oixe. Aberre. Garrabia kukitu nahi zidan. Baina hoi, barkau, zainak esaten du, oi da. Azpiaztu? Ai, Dios, vale. Claro, baina... Eta esan zenuten berria da, eske ez da berria. Baina etzen du neuki aukeraik jartzeko. Claro. Oain arte. Claro. Baina nun esaten doze kontestutan. Bideo mat izan. Bale. Beste historio famatu kontatu. Famatu egin zen, historio bat kontatu zuen. Ostras! Kani bat dator, kapela du zorrotxa. Eta gero, barrabila kukitu nahi zidan. Claro. Historio hori da historioa. Vale. Beste dago, kolpatu nahi zidan. Kolpatu nahi dizu. Nahi dizu. Vale. Vale. Claro. Ubika hogea ja. Vale. Zer gehiago daukezu hor? Uf. Ata. Pues aspaldikoa, jo que se. Ufa. A ber, etxoin, ez dakit eta zer den. Gorando hain. Claro. Zea. Nik ez dut ulertu. Baltasar erregea. Joe. Hello everybody. Gure Belen. Bai, denetik dago, hola. Denetik. ¿Café? ¿Por la mañana? Bai, oso beharrezkoa da gaina. Bai. A ver. Estela Reynolds. Claro. Cuerpo y belleza como la Veneno no lo había en España. Así de claro. Y lo sabéis todo. Bat auke oso nade. ¿Quién es esa tarántula? ¿Qué currículum tiene esa tarántula? Hori oso nada. Uste dute hemendik egon behar lukeela horrek itxaron, Hori oso nada. Oi ama. Esaldi hori gutxi biltzen dut, dan oneako. Arrazoi. Oizea da. Sticker bat inbeharko dugu ibiltzen azteko. Bai. Vale. Ni oso kolekziona zalea naiz, stickerrena, Bai. Kriston pila eusket. Nik ez da gutxia gara betzen ditute egia da zen. Venga, Harry Potter contra, manos arriba! Ui, Jesus. Esan dizu arregitarrak, ez? Ez. Zertzen hori. Kontuzatxuak. Vale, bai. Inakeira estortza iritu zat, bai. Bai. Zer amertzen duen perli. Ez, atzo lanen neola bieldu nion mezu bat lankide bati. Tani dauketo itxura asko stikerrak erantzuteko. Baina stiker xalatuk. Osa, die
Sticker maitakorrak die. Vale. Eta daukete sticker bat, dala txakur bat golden retriever bat. Ez dakinantzat nik olako txakur bat dauket. Timi. Eta ze graziosa da zure txakurra. Eta bueno, orduan lankide bati erantzun dion sticker batekin atatzen dena golden retriever bat, eta esan dit gaur ez. Bialdu nion eren egun eta atzo. Jo, eskeke kakao txika. Eta atzo esan zin. Perli ze lankidentzako baita Perli naiz. Han ez dago formaltasunik da informala. Dana informala da. Sateit. Perli, ze xalatu etima atzoko stickerren. Tandere burukintzen kolak eta esan nion. Ostra, ze idea honan ere txakurren stickerrak itea, klaro. Bueno. Eta esan zin beste lankide batek, txakurre dauke baita esatit. Ez daukezu zure txakurren stickerrik? Eta esan nion, ez, eta esatit. Perli, munduko gozo bena, nik 10.000 eta esan nion. Ez que, claro. Iken hasiko naiz. Makinatzen hasi bar naiz. Ba, bai. Stikerronak itea arte bada, Bai. Arte bada. Bai. Nik ibiltzen dut bat eta ematik dia 2 aste eta egon ez 2 aste berdina ibiltzen, eta gero aztu ikentzat zer dauketen. Gero berrik azaltzen dira, da orduan gero tipiko goien zaikentzatu, eta bestea beraka. Oida. Ja, ez pena da ezin diela karpetatan gorde. Oida. Alo, triste, pozik, aserre. Eta sailkau. Hori izango zen. Bueno, egin duzu eskaera, eta ikusiko duzu, Laizter da, eguneraketaren bat. Ojo, Ane? Ze alde guztietatik entzuten gaituzte. Ege da. Zena dizut. Elon. Osea, mugikorretik. From the bottom of my heart. Aizue, bakize tipo horreko bain, from the bottom of my heart real horrek, oain zabaldu dola, ez dakit nola daitzen dan, oi baino, bideoko bain kobratzen hasi behar da saludatzeko. Guri ez tio erantzun. Brasikeko Ashley? Bai. Ze? Benetan. Bueno, benetan? Bai. Azten denean kobratzen seguru erantzungo dizula. Eta beste gauza bat, nik eman izuen notizia azkeneko baten, 6. denboraldia grabatzen hasi bartzile, baina eske 7. bai. Ze, leire. Eta 6. ze, oraindik ez dute eman? Ez, oraindik ez. Bueno, igual Irlanda alden bai, baina hemen oraindik ez da jau. Zen necesidade. Ai, amaioa. Ze hater. Desde luego. Takit. Brasik, ondo zeon. Ez que ez da zure estiloa. Ez da balbe mendi. Ez que... Ja, esaten da ez daula ondo kontra de amatatiko bakarrike. Ja, bete da gure kontraria ez dela. Bai, tio. Gure villanoa zea. Bai, bada. Nahi duzuna. Que txulo, nahi duzuna. Nalazte, ahots bikoiztaia, ez? Ja, joarrena. Nirea? Zurea. Bai, benetan. Ai. Zer? Ez, bai, ai, komun bat izan da, oza. Vale. Bi gauzat arrezian. Bai, horre, idamo bilen. Ez, hain nintzen ikusten beste Instagrameko gauza bat. Bale. Gero jarriko izuet. Ados. Vale. Ados. Vale. Musika kendoak ez eriko xexin mas ez da ezer. Beti. Bai, betiko. Ja, betiko esan du, oza. Betiko zure pertsonai famatue. Ez, beste bat. Ez, nahiko pertsonai... Osa, gero ez da rekurrentegoa da, baina ez da oso... Euskalduna da? Bai. Ados. Vale. Ez da tetik aztena. Azten da P.R. Ez, baina azten da P bai. P azten da. Euskaldune? Bai. P.R. Ez que baina ez da oso rekurrente. P.R. P.R. Zuten esan beharret torri zaidana, porque... Ia momentu baten sintonia eta esaiuz. Ez. Oso ondo gelitu. Bueno, bai, P.R. da. Baina ez da P.R. real. Hostia, ez de ona. Puro relajo. Ostra, ez. Puro relajo. Puro relajo taz da, benetan. Ez, beste bada. Baina, hostia, baina zenbat P.R. dare. Baina esita pentsatzen. Zure P.R. hori zer? Zeintzen, noz? P.R. hemen egon da. Bai. Real P.R. hemen egon da. Baina zein ez da real. Oain personaje rekurrentea bihurtzen nahi dan beste P.R. bat. Ostra. Ez dakizu ezin dan uste. Ja, guain zango egu beste txil mafia eta txil txokoko 8. miembroa. Etxepe. Ez que nila hor galdu izena ezein gaztea.
Ja, guain dio, etxoian aia PowerPointa. Bale, bai egira. Behar deu. Bai, galduta segitzen dut nik, Jesus, ez da gaztaie. Entzun dituz, Etxepere, onartuko dizut, Etxeperen azken diskoa ez dudala entzun, okaraz banaizzuk esan zenidan atera zutela. Bai. Baina entzun duztu Txiltxokorena? Hoixe baiet. Hiru abesti, bueno, epe. Bai. Bai. Eta ziritzi daukezu. Ez daukezu ez dira esan barrik. Ez da publikoki esateko agian. Wow! Bale, bai, eske ya está. Esan beharren, bueno, ez da nire estiloa, eta esaten da, ez da publikoki esatzen. Bai da nire estiloa, eta ez dakit... Bueno, zure estiloko izango die basek igual. Ya estamos, ya... Eta berrikuntza niri, ez dakit, elegante iruditzen zaite, baina... Galdera tonto bat. Bai. Etxepe txilmafian barne egon da... Ez. Beste bat da aparte. Etxepe da Arrasate, txilmafia da Iruña. Ah, bale. Eta baina daitzekin Txiltxoko dela oi hartzun. Bai, mando itxura oso gaizki bezala, baina ez benetan. Osea, bai. Bale, eta Txiltxoko da kontzeptualki, Txilmafia bezala artistak batzen diela hor. Ez, bakarra da, no? Bi, usted, bai. Bi oiru, bai. Vale. Eta gero beste batzu dara, gero La Txama. Uia. Vale, bai. La Txama zer... Mira, nik sona iztea iken. Eske nahi... Osa, hoi ondo dijo. Nik ez ezagutzatik, nik danak sailkatzen ditut toki igualen, ez detelako oso ondo ulertzen kontzeptue, bale? Ez da nik igualak ikuste jutela, baizik eta ez det oso ondo ulertzen kontzeptue. Claro, eske aipa dut jozuen gauza guztik, bildu deizkeu berez La Txamakin zeatik. La Txamak atea da oendala gutxi disko bat. La Txama berez da, esan daiket Donostiarra dara taldea. Osa, bada ere Donostiarrak ez direnak, baina bueno, Donostien sortuta esan daiket. Orduan, La Txaman kanta baten kolaborazioa dauke egin da Kilikekin, dala Txilmafiako bat, bai. Eta beste kolaborazio bat Perukin dala Txiltxokoko bat. Orduan danaz, tatu berdinen sartu dedikeu. Vale. Eta hasiera baten La Txama zuken kantante bat, dala P.R, dala P.R izeneko tipo bat. Ah, vale. Eta P.R, Hori zen... Hori zure P.R. Bai. Vale. Baina oain P.R-sek La Txama utzi indo doka beste abeslari bat, baina P.R-se oain juntau da Txiltxokokin. Madre mia. Eta gaur zezemaki da? Bat. Ba, atzo batea zuen diskoa ustet, o maketa bat, Txiltxokok eta P.R-sek batea, ustet, okorez banau. Vale. Bai. Krokise behar dugu. Bai. Oso ondo esplikatzen zu, baina ni kargazkik behitut. Bueno, gero musika sartu eta ingo izut kontakizun sakonago bat. Vale, oso ondo. Vale. Ja, bestela... ez nik galduta jarraitzen du. Dau sobrepasau, gure jefea. Bueno, bai. Nik gaur jolas bat ekarri dizuet. Ostras. Bai, oso jolas guaia, Hola, gure GPTO redakziokideri eskatu jot, eta oso polita egin dit jolas. Musika kendo doa, ziki euskalo zer gan. Erredoblea, oso ondo. Jolasetako musika jarri dizut. Vale. Oso interesgarria eta, a ber, ez dugu polemikarik sortu nahi alde. Ez que ja gaur egun zer, osea, gure buruagatik ez dugu inolako barrerarik egin. Bai, gure burutaz bai. Baina gure buruotaz, esan nahi dut, euskaldunon inguruan, Osea, claro, ez dakit. Terreno labankor baten sartu zen. Bai, lagunok placer bat izan da kantzelatzen gaituen, mensaje hau eukiburun, ez deun aitain. Gero zuzendaritzako mezu bare badauzkat zoi kontatzeko, zuzenen aipatzeko eskatu diate beraz. Ba, hasi horrekin igual. Lasai. Bai, egon naiz. Ta ondo zare? Bai, pare bat kontu aipatu dizkidate eta esango dizut. Vale. Asko gustatuko zaizkizue. Vale. Bueno. Lasai. Escape room da? Ez. Ostras, ja. A ver. Ja nerviosa garri da. Ostra. Bai, bueno, kontua da. Nik egoera surrealista bat planteatuko dizuet, egoera surrealista edo style bat, eta bi aukera emango dizkizuet, erabat ezberdinak direnak, bai? Egoera ezberdin bat planteatzen dute, egoera surrealista edo zail horri aurre egin ahal izateko. Ados?
joko honek umore kutsua du noski, eta Euskal Herriko erreferentzia ezberdinak bildu nahi izan ditu Gepeto erredakziokideak, joko honetan, bale? Lehendabizikoa, berak planteatu du egoera bat San Ferminetan zezena atzetik duzun une batean egongo bazina bezala, bale? Nei etzat gertatuko hoi pertsonalki. Argi eta garbi. Batek daki. Ez da bat ere. Ez. Zezematen horren zen ez esia de jartzeko. Nire biztia arrisko segundo baten. Nik ere ez dut blandeatuta, baina Euskal Biztiak zekarri... Ojo, handik. Ojo, ez du ez derresan. Periodiko ginentzun, arren, xaper, mietzatik bitzen. Kontua da, Baionan lagun artean ardo batzuk hartuta gero, Donostiara bueltatu nahi zenutela, ados? Baina, nola edo ala kontua da, Iruñeko entzierroan amaitu duzuela. Wow, Jesus. Eta, zezena atzetik duzuela, zuen atzetik korrika. Bi aukera dituzue, zer egin une horretan. A. Txistua ateratzen duzu, eta jotzen hasten zara. Vale? Txistua. Baina txistue? Txilibitue? Hola? Txistua eta danbolina edo, no? Vale. Txistua? Musika instrumentu ez? Hori ez. Nik txilibitu guztien una ziren. Eta orduan, jotzen hasten zara, eaz zeztenak, euskal kulturarekiko errespetua duelakoan gelditu egiten den. Ez dakit, hori pentsatzen duzu, ados? Edo eta B, orain arte ezkutuan gordetako, euskal superbotere sekretua erabiltzen duzu. Hau da, txikito bat hartu eta teleportazioa aktibatzen duzula zuzenean zure taberna gogokoenera joateko. Guau, eske, a ver. B. Bai. Hombre. Ze hasi bernaiz. Ja, bezala. Hoi pixkat... Txistue jotzen da, eta zezena hola, sugek izaten dira zeiten duela, hipnotizatzen joela dazten diela, hola diatzen. Zezenare hola hasikoa. Ez dakit? Zuk behane. Nik be, eta alde ikezuta zure taberna ozoaz, tortilla pintxo bat jatea, erki asko. Bai, arrazte guzti, ondo pentsauta, Bai, zuk ere bai, leire. Eskez, bidan jartzea zezen puska bat ondon, eta hastako temen ez nahiz gai moitzeko. Osea, berik kliskaur ez niouzke hengo. Oen digutxigo ikusten naiz, txistu bat jotzen zezematen aurren. Ez zindeto egin. Ez zindeto egin. Ez, bale. Zuk? Ez dakit. Ez que bietako edo ez dakit, no. Osea, hombre, igual be lehenago. Zure bizi zezenaren aurren ez nintzen geratuko txistua jotzen, osea, vamos, zezen ez da geldik egoten, ni de palo. Horrekatik. Osea, bai. Bai. Bigarren egoera. Atletik eta Real Sociedad final batean ez daudetela. Imaginatu behar duzue. Bai. Eta zeinen alde zaudete, begira, San Mames eta Anoeta arteko lur neutral horretan zaudete, ez da? Ez bat, ez beste, eta batean bi taldetako zaleak inguruan dituzuela konturatzen zarete, bai Atletik babesten dutenak, eta baita Reala babesten dutenak ere. Haien artean, zuk ordean neutrala izaten saiatu behar duzu, baina... ez da izuain arraza egiten eta erabaki bat hartu beharrean zaude. Ados. A. Aldarrikatzen duzu, zu benetan Osasunakoa zarela. Osasuna futbol taldekoa zarela. Edo, beste edo zein talde nahi balin baduzu. Ados. Eta, zale amorratua zarela gainera, eta ez dagoela ezer oberik gainera. Ados. Edo eta be aukera, momentuko egoeraz aprobetxatzen zaretela, kamiseta erdia gorriz pintatzen duzuela, eta beste erdia urdinez. Eta, jendearen artean esaten duzue. Beti euskal futbola, hori da garrantzitsua. Ojo! A ver... Eske... A ver, ze aukeratuko zenuketen, karo... Eske, bik nahiko onak, Bik onak die, Bai. A ver... Nik garbi dut. Nik kontatu izuet gauza bat, story time bat. Bueno... Ni futbol zalea, 0. Ni behin junaiz partidu bat ikustea. Ne bizin. Hola, partidu potente bat, ez izalgo arizkorreta zelaien.
baita ere importantea izan daikela, ez dela gutxi esten, baina enteitu diazue lehen mailako partidu bat. Kasu honetan, junitzen mutilezkona, hori ere, bardeu? Eta, junitzen, San Mamesea, ikustea, Atletik, Celta usteet. Eta ni danan gainetik aktorea naiz. Ostras. Eta esate izuet, nahi futboletzatela bat eguzta, baina ze ondo pasanun. Ni hortxe Atletikekoa. Egiten era mona Bilbokoa zela. Orduan hor, odolen zeo ze bauket. Eta orduan, baina ni urrengo munean jutan naiz ano eta beste partidu bat ikusta, eta ni realan alde. Osake, ni nahiko txaketera naiz. Orduan be aukeran, Bai, ni bin alde. Baina igual hori okerrago irutuko zaio zalei, Ja, eski hori da asuntoa. Igual, asarra, bengo zaizkizu, ze mierda da hori. Bueno, ez dakit. Nik honekin ez dut konpartitzen ezer ez dakite. Hori da. Eske futboleko... Eske kontuz. Ostras, ez dakite. Nik be aukeran. Venga, Osasuna. Bai? Bai. Ni be aukeran galdetuko nintzateke. Zu Osasunako nahi zutzia zepaken. Gaur gaina txaketare alakarri zu gorritxo etorri zea, Bai. Ta joar, lehenengo, bigarrena. Ni txuriz. Real Madrid. Ni txuriz etorri naiz. Real Madrid. Real Madrid ez du gai batuan, Buk bai. Balimadu Atletik askok zeatu dute, zakit. Zu imaginatu Realeko aztara, eta gaur partidua du Atletikek Real Madriden aurka. Askok igual nahiago dute Real Madridek irabaztea Atletikek baino, karo. Goza bat, zea hoiek, gorroto hoiek, pixkat, ezakit. Horregatik be aukeranik, egia esan. Vale, osondo. Bueno, hirugarrena. Titularra hauxe jarri du. Jose Mari eta bere traktorea. Vale. Vale. Bueno, Jose Mari, herriko baserritarra, traktorearekin herrira jaisten ari da, eta ustekabean zuzeu harrapatu egin zaitu bere bidearen erdian. Orain, aukera duzu nola moldatu. Baina harrapa uste? Traktorearekin? Txoka ointzea, indazukin. Ez dakit, pentsatzen dut bidea oztopau igual. Bidea oztopau. Aber erantzunekin zauze zai gozu. Bueno, berarekin hitz egiten hasi eta kontatzen diozu nola zuk ere beti baserri batean lan egin nahi izan duzun eta traktorean buelta bat ematea eskatzen diozu. Orduan, toka guintzazu traktorekin paren ematen denez, ez? Vale. Eta bere traktoreak trukerako balio duela esaten diozu, eta azkenean batratua eginez, zuk traktore hartzen duzu, eta Jose Marik zure patinete elektriko hartzen du. Argi eta garbi. Imagina hau, koizero tren hartzea traktoren. Ez juten zehala. Ibili altzote inoiz traktore baten. Ez, eski horrekatik. Ez du. Ni bai. Bai? Ni bai gehiagotan. Eta ze esperientzi. Olaz juten zehala, tok. Da, izta. Bai, eta gero gasolina usai bat, etortzen zazu. Bueno, igoixoa da, ez? Bueno, nivelak ongo dira. Nivelak dare. Ja. Baina esperientzi bat da, Ni baserrien ibilitan hau traktoren. Orduan, zeintzien aukerak jaguntzaizket. Hori edo. Trukea patineta elektrikoa, o traktorea. O buelta bat ematea traktoren. Buelta bat ematea traktoren. Bai, nik bai. Bai, nik ere bai. Eske Hombre, nahi patinet elektrikoa ez zatu gustatzen, Kasi igual traktorea nahi goet, gauzak eman daizkiztu behintzatatzeko alden. Ai, ama, non ikusi non, atza zan? Ojo. Ez, bale, baina etzan patinetea. Osa, patinetea da, bai. Eta bestea patine. Patineak anketan jartzen direnak. Skaterrak zer daukea? Skate. Euskera zaite skate da? Skaterrak tipo azpikoa bakarra. Bai, hoi patine. Ez, baina eske patinek die, ostras, meloi bat irikiet kontura hori. Ostras, patinak nik esango nuke oinetan jartzen direnak soilik direna. Bai, patinak. Eta patine, bestea? Skate. Patinak, patina, eta patinetea. Igual, plural, singular. A ver. Ostra, bueno, a ver. Bai, eske. Lehen ezkuntza izango dau, no? Beiken berdet, konsulta bat inberdet, vale. Vale. Itzain. Vale. Itzain. Bueno, esan barnona, lehenko nik usin nuen pertsona bat, patinoit skate baten gainen, eta nik kotxen nihon, zan karretera bat.
Eta ungo bide bat zan, Eta bera, eskaitarekin errepidean. Eskaiten karteran, eta sorbalda bakoitzan poltsa handik. Ostra. Poltsa handik esan edet, erosketak etxeko konprak, baina ez plastikozko erabilgarrik ez dienak. Baizik eta sendo horik. Vale. Alde bat bakoitzen bat jarrita, Jode. hola, iten ekilibrioa, eta esan hon, Jesus, aixe dabil. Aixe, esango dute ataunen ez zibilizazio bizi garen. Hori ataunen, hemen. Bai, ataunen. Claro, es que... Bazpare ez auzoa zehaztuko. Kotxe neonez, Vale. izan daike 17 kilometrotan zehar eozein lekutan. Ja. Vale, ondo dugu. Euskaraz skate da. Skate da? Eta skatean ibili, skate egitea. Hala, behi da. Vale. Vale. Bueno. Azkenean... Que jaleo, no? Baina ez du, bez, ikasi du beste gauza. Edo monopatina. Monopatine. Irristailu taula. Ui... Monopatine, vale. Irristailu taula. Skate da moloiagoa, ez? Bai. Da guai. Bai. Da cool. Ostras. Cool. Bueno, beste laugarren egoera bat planteatuko dizuet. Bertso txapelketako final handian kantatu behar duzu. Hoixeti du. Vale. Ados. Inoiz bertxotan egin ez baduzu ere, bapatean bertsolari txapelketaren finalera iritsi zara, eta orain denak zuri begira daude. Zer egingo duzu? A. Zer lotxa dut pentsatu duzu eta improvisazio oso txar bat prestatzen duzu, baina estilo handiz, errimatzen duen edo zer esanez abesten duzu. Bere adibidea da, kaixo lagunak, gaur hemen gaude. Ikusle asko, baita Sancho Panza. lagunak hemen gaude. Baita Sancho Panza. Wow. Baita Sancho Panza. Ez. Ikusle asko, baita Sancho Panza. Hori ikusle asko falta izan zaizu. Olako zerbait. Vale. Osa, lehenengoan okurrituko zaizuna. Edota B. Euskaldun trikimailu sekretu erabiltzea pentsatzen duzu. Bertso baten erdia esaten duzu, eta bigarrena beti ta. Batekin amaitzen duzu. Jendeak, abestia beteta dagoela pentsa dezan. Hombre, gauza kontzeptual bezala tratatzen bali badezu. Esatezu, bertsolaritza tradizionalen kontra, gauza berritzailea, mugimendu berritzaile bat. Bueno. Takit. Jo, ez dakite. Zaila da, Nik aukeratzekotan aukerako nuke igual A, estilo handiz errimau balin madiket hartuko nuke A, baina nahi bizen gertatzen balin mazat, holtza baten egon eta bapaten hola gidoitik kanpo zerbait esan beharra, ingoet ne arraskoin, emozionauko nintzeke bapaten pilo bat, eta ez nintzeke gai izango. Nahi eta emozionauko nintzeke esateko, ez nahiz gai hau iteko. Hori oso ona da. Oso ona da, hori. Ez que niri errimak egitea ere momentuan bertan urduritasunarekin da bat, eta beste oso zaila egingo zitzaidan, Ez que kriston artea da, oie. Kriston artea da, nik zain nola egiten duen. Pasatzen, iruditzen zat, pasada bat. Tablas. Jarioa. Baita ere. Etorri edaukie. Takit. Ze hau da? Airea. Vale. Mengoixo gaudetan, vale. Claro. Bisaten umen, bikaidik. Egun txie. Bueno, 5. egoeratxo bat behitu. Titularra. Txotx, baina ez daukazu sagardorik. Ados? Sagardotegi batera joan zara lagunekin, baina zerbitzariak esan dizu barrikak guztiz ustu egin direla. Zer egingo duzu? A. Txotx egiteko mugimendu egiten jarraitzen duzu airean, sinetxita edalontzia beteko dela sagardo espirituaren indarrarekin. Edota bestela, B. Barrara joan eta esaten duzu. Ez dago sagardorik? Hau da probintziako historia tristeena. Trikitixa ekarri eta dantzan hasiko gara dolu honetan. Oi, B. Bai. Nik ere bai. A ber, eske, nien nahi sagardo zale, orduan, netzat... Ez, Netzat bate gustatzen. Zagenik, hor trauma bat daun, oze, ezin det. Ara? Bai,
Eta etxen egin deus agardoa hori. Ala! Ja, ne botillatxoren batu beste ekarri barko. Bueno, Miguelekin itzen goet. Eingo jut. Llamada batzuk eingo jut. Kol batzuk eingo jut. Jolin, ni biaste barru. Gaur esan dezutela bat. Bai, ama bostu morro nijo justo sartu egotea. Esperoet ez gertatzea holako ezer. Ez zait iruditzen. Demoraldia hasi berritan espero ez ez. Keba. Batzek daki. Bueno, 6. egoera. Mendian galduta zaude, baina telefonoaren bateria 100% dago. Urkiolako mendian galduta zaude, baina telefonoaren bateria agortzear dago. Zer egingo duzu? Sare sozialetara azkar igo zure azken argazkia eta jarri. Basa jaun, lagundu ieztadazu mesedez. B. Euskal mitologiari deia egiten diozu eta Mari Jainko sari eskaera bidaltzen diozu ea haize ufada batekin etxera eramaten zaituen. Nik ere bai. A ber, no? Magian alde bali magoaz B. Baina realistak izan da. Pena ematen dit, baina A. Bai, ostras, hola, sare sozialetan zabaltzea gauza bat, ez dezuna nahi, eta pixkat gogoz kontra zabaltzea, a ber, ez dala gauza ohiko bat ez, zur nahi ez dezun zerbait zabaltzea. Baina hola apuro baten, ze lotxea pasauko nuken, Bai. Esan nahi dut, zuk imaginau, nire perfila ikusi, leire kargazki bat iodo, sartu, eta nola zan, basa jaun laundu? Bai, basa jaun lagun iezta dazu. Jende gila esango zon, guazen reskatatzea porque ez dago ondo. Ez dago ondo, ez. Jando zean bat, perre txikun bat etze hona oso ondo, zerbait. Honi egoizek eman dio, eta... Bai, da launtza behar do. Praktikoa bada. Bai. Edo zen gauza gertatuta ere, bueno. Ez baino, ez txarra, baino, serio, egaltzen zea, eta esatezu, mendi hontan hau mesedez etorri norbait bila. Hombre, bai. Bada... Baina zure jarraitzaia guztuk ikustea, papaten... Ja, zelotxa. Bai. Ja. Baina gauza oso estermoa balima da? Bai, hoxe, bai, ez, klaro. Etzen duke jarriko, basa jaun, laguni ez da zu mesedez, baina, bueno. Bai. Bai, usta... Bien. Bueno, 7. Olentzerok oporrak hartu ditu. Wow. Abenduaren 24an zaude eta bapatean mezu bat jaso duzu. Kaixo, ni Olentzero naiz, aurten oporrak hartu ditut. Zuk ordezkatuko nauzu? Zuk ordezkatuko nauzu. Bai. Zure lagun guztiak deitu eta mendian ikatza biltzera bidaltzen dituzu. Egoera serioa baita. Edota B, aur guztiei mezu bat bidaltzen diezu esanez, aurten euskal tradizio berria da. Denok opariak elkarri egin behar dizkiogu. B. Nik ingo nuke B, baina A izango zen oso graziosoa. Bai. Takit. Jode. Zupentxea. Mandarinea. Bai, edo hau txaurainik esnatu gabe daukat. B. B baita ere. Eta igual oitxura berri bat zaiten deu? Ez hau gaizke. Bai. Kapitalismoa suntxitzeko? Hoi da. Claro. Igual etxen dauzken gauzak elkar banatzen hasiko gea? Ez da idea txarra. Jepeto, hemen sustatu behar ditugu. Asmo berriak. Hoi da. Bai. Bale, 8. Euskaraz mintzatu nahi, baina soilik hitz bakar bat dakizu. Euskaraldian parte hartzen ari zara, baina konturatu zara hitz bakarra dakizula. Kaixo. Horixe da hitza. Zer egiten duzu? Edo zer esateko kaixo erabiltzen saiatzen zara. Tonu desberdinekin, jendeak zer esanan nahi duzun ulertu arte. Edota B, hiztegi freestyle bat asmatzen duzu. Euskarazko hitz berriak sortzen, itxuraz oso konbentzituta. Ojo, cuidado. Piskat, tonalidadekin eta gestokin tola piskat laundu ezkeo, Buf. Zaila iruditzen zaita. Bai, erabat. Ja. Baina eske freestyle... Bai, eske freestyle horretan... Eske bakarrik zure burundok ezentzue bakarrik. Claro, eta edozen burrada atera daiteke. Ja, eta nahi besatezu zerbait egitazkoa, eta... Claro, eta San, bajen hau, kaixo? Eta seinalatzezu, kaixo?
kaixo, eta bai, egeda, gestu kein daizkezu, eta mimika kein daizkezu. Bai. Ona da, hori. Ja. Zaila da, bai. Bueno. Bai. Bederatzigarrena. Euskal Herriko mugak aldatzen ari dira. Bapatean, entzun duzu Euskal Herriko mugak berriro definitu dituztela. Orain, erabaki behar duzu nora zoazen. A. Auzoko tabernan eztabaida bat piztu eta mapa historiko guztiak mai gainean jartzen dituzu. Edota B. Niri berdin, garrantzitsuena pintxoak onak izatea da. Esan ez, herri guztietan tabernaz taberna probatzen duzu. Nik A. Nik bai. Ane? Ane B. Venga. Joske, guantxe amaikatakoa, guantxe pintxona jarri diazu hortxe, eta... Ja. Txistue sortzen asiztea. Bai. Adurre sortzen asiztea. Guantxe imaginatzen nahi naiz pintxok. Uf. Venga, B, kontrari. Bai, kontrari txatio. Ni pintxok nahi jut. Bueno, haizu. Igual dit. Aukera bada. Bai, B. Vale. 10. Wow. Ostras. Hau nik ez dut ezagutzen, agian zuek esango diaztue. Baina agian bilatu egin behar dugu. Kukubiltxo dantzan ari zara, baina ez dakizu urratxik. Vale. Osa, suposatzen du dantzaren bat izango dela. Bai, kukubiltxo. Kukubiltxo. Nei nere infantzierreko hautzaroa. Bai? Nik ez dut ezagutzen. Kukubiltxo. Izan daik zea? Marrazki batzuk? Zea, kastañolak izan dizke, adibidez, por la cara. Nola? Kastañolak. Dantzan, Dantzan. Takit. Kukubiltxo antzerki taldea. Oskorri eta kukubiltxo. Epa! Ba, ez dakit, Ni galdu naiz. Bueno, hemen berak esaten du dantzaren bat izango balitz bezala. Ba, jaialdi batean zaude eta jendea kukubiltxo dantzatzen hasi da. Zuk aldiz ez duzu ideiarik ere nola egiten den. A. Eskuak gorantz jarri eta nik neure bertsioa egingo dut esanez freestyle dantza bat asmatzen duzu. Como le gusta el freestyle. B. Herriko aitona bati begiratzen diozu eta dantza kopiatzen saiatzen zara pausoz pauso. Kopiatzea beti. Bai. Nik ere ala esango nuke. Nola ingo duzu zure bertsioa, no? Ai, eta hoi umaintzako da. Ane? Ba, a ber. Kukubiltxoa jarriketa hau. Txotxongiloak? Bai. Mae mia. Eske oskorrik eginok zerbait... Ui, ama ze bildurre. Nik hau txikitan ikuste, hola atea gea. Kukubiltxo ezpata dantza, zer dau? Aberra egean deskubritzen hemen. Bai, osea... Bai, seguro dara beste provintzia maten ikendan. Bai, bua, gauza eta zalduzat oso importantea. Zer? Ikusita aukezue kalabaza tripontzia. Izenak sonatzi dueno, hoi da goikoa? Hau da, kalabaza tripontzia. Da, 84ko pelikula bat. Ordon... Marrazki bizidunek eta die histori diferenteko ez dela, eta derpente lehenengoa dau, tartalon histori bat hau. Gero, nik bildur bat ematen ziten, dana pixkat mitologiakin, gero lamia batek, itxas lamia bat, gero, nola zan, txiki ezana. A ber, kukubiltxo dan, txon pixkat. Argitxo. Txikita, eta behitu komentario bat, txikitan beldurra ematen zidan, eta oraindik pixka bat ere bai, baina asko maite dut. Tal cual, nahi pelikula honeko hendik bildurra mateit. Txirrimir eta txiribintoneko pantera beltza bezala, bildurra mateit. Hori, bat duztan igun, bai. Bale, barkau. Ez, lasai. Imitatzea, beti. Bai. Kopiotzea, bai. Nik ere bai. Leirek? Baitare. Bai. Oso ondo. Bale, beste bat. Herriko pilota partida irabazi behar duzu, baina ez dakizu jokatzen. Frontoi batean zaude, eta batean zure izena entzun duzu pilota partidako final handian sartzeko. A. Oso serio hartu eta jokoan hasi. Azten zara? Ba, denek uste dutelako benetan profesionala zarela, edota B. Berehala aiama esan eta frontoitik ateratzen zara musutruk pintxo bat ematen dizuten taberna batera joaten.
Nik uste dakizuela erantzun ezein. Bai. Ieseia eta pintxoa jatea jutea. Bai, nire bai. Nire bai. Eske, a ber. Orduotan gaina, ja. Imaginau, frontoia bete inda. Bai. Ta zu hor, Zelotxa. esku bi uñokin, ni eskuokin ez eta asko egiten. Tako jarriko nitu, baino alare, 0,22. Baizu zer ridikula. Errin bertan. Ez. Iesein da suplente bate ongoa. Ai, eske justo tiroia. Bai. Zea. Bolea iozat, eta enau ba gaur jokatzeko. Jasta? Jo, entrenauta neon, Jo, bakizu ze pena pixkat, drama pixkat, zuk eitxez, neharrez hasi, eta ezin dezu emozionauta, ezin dezu itzein, eta esatezu ez barkau jumerra nau, eta jasta? Neire guztauzat hori kiston pilloa, Baina truko hori oso nahi rujuzat. Bai. Bale, 12. Gure esku dagoren ekitaldi batean mikroa eskutan geratu zaizu. Kontu hori titularra. Independentziaren aldeko ekitaldi batean zaude eta mikroa zure eskuetan geratu da. A. Euskal Herria libre oio egin eta korrika alde egiten duzu jendeak eztabaidari ekin dezan. Edota B. Euskal karaokea asteradoa esanez jende guztia abesten jartzen duzu. Fantasia bat iruditzen zat bigarrena. Bai, nik ere bai. Eta jartzen dituzu greatest hits euskal kantanak, bastentzea zerbait txiletik, eta bukatzen duzu Salvadorren eriotzean danak. Behin esan da Euskal Herria libre horrelako ekitaldi batean zartarako egin behar duzu alde, ez dakin, no? Ja, soegi. Claro. Ez, kantatzea bete. Bai. Musikak herrie batzen do. Oida. Baita. Bai, bene bai. Hoxe baietz. Bai. Bale. Hau ere nik ez dakit. A ber. Mari Jesiak kantatu behar dituzu. Baina ez dakizu letra bilatuan, Mari Jesiak? A ber, ina pustu zizan diken Mari Jesi bat. Gabonen inguruko zerbait, zeunek esaten du. Gabonen inguruan herriko plazan zaude. Eta bapatean konturatu zara Mari Jesiak abestu behar dituzula. Igual Maria Jesusetiko. Jesus Maria. Nik uste esken juten dien pertsonak diela Gabonetan. Vale. Nola zan, Mari Jesiak. Ze fuerte. Mari. Eta Gernikan sobrare oso obertakok die, o bintzet Gernika toki guztetan esaltzen. Eske agian hemen ez diago horrena deitzen, karo. Esken ateatzea. Esken da izanak, bai. Esken ateatzea. Bueno, besteen Espainiak irakurtzen saiatzen zara, eta la gehitzen diozu, estrategikoki. Edota B, rap bertsio bat egingo duzu, esanez, ritmo berriak sartzen dituzula. Nik la. Bai, sin duda. Es que te miran con una cara con la versión rap, o sea. Es que gaina saltzen zeazu Gernikako plazan da. Barkatu, behar ditugu oen rapa aldatzeko hau, modernizatzeko, bueno. Herri guztiko tradukezu. Hoxe. Bai. Bueno, Euskal Txapele lehiaketa bat irabazi nahi duzu. Kontua da, herriko jaietan txapel dotorena aukeratzeko lehiaketa bat dagoela. Eta bi aukera dituzu. A. Txapela bidegabeki puztu eta egan egiteko modukoa bihurtzen duzu. Aerodinamikotasuna, irizpide berri gisa aurkeztuz. Vale? Eta B. Artisau Euskal Txapela sortzen duzu, barruan edalontzi euskarridun bat sartuz, sagardoa beti eskura eduki alizateko. B. Bai. Eta nahi indit desblokeau, ez esango, marka baten anuntzio bat. Ui. Esai guztu. Esan diket? Marka o deskribau zerren izan pentsatzen. Da, konta iguzule. Euskal kompainia bada. Eta anuntzio raro egiten dituna. Bai, baina beti dia oso onak, beti dia oso pegajosok eta oso onak die beti. Bai. Oso kutre dia, baina beti lortzen doe jende erakartzea, orduan naranjitok. Vale. Ulertu diazte? Bai. Vale, oida, Bai, azken aldean ari turrada bat ematen, baina bueno. Bai. Beti dauzki anuntzio originalak. Bai, urte baten, ez dakit zertzan, baina bueno, gozat telefoniko bat zeratzeko. Bai. Intzuen ontzi bat, jarroi bat, nola da?
pitxar bat, zeramikazkoa txapela bezala bihurtu zuen. Bai? Hori neken. Ez? Bai, bustoinezkoa, saioko ez bilatzen, aber. Tipikoena da, no? Tipo bat, bizkarren USB bat pintxatuta da. Bai. Ane, hombre, tipikoa da. Ai, markau. Ez. Nik daukat beste anuntzio bat, baino beste histori batekatek. Deskribau? Ez da bate ezaunein, baino ni... Zuri arreta deitu ditu. Ez zita arreta deitu. Bueno, konta bingo hemen. Venga. Story time. Gaur gauze asko kontatzen nahi. Gaur publizitate bat. Anuntzio gehien ditu, eta ni anuntzio hortako gestion ibili nintzen. Erabateo bestela lanen. Vale? Aipatzen ari garen enpresa honen? Bai. Benetan? Bai. Zer? Osa, ez nun enpresako lan eiken, nik beste enpresa bat entzako lan eiken nun. Bai. Ematen dona beste mota bateko, bueno, figurazioa eta olako gauzak nik hor lan eiken nun, eta gestioa eiken. Ados. Eta jak egen den, pues, guke kastina ingen duen. Zer? Kastina ingen duen da gainea, oain dela pare bat urtekoa da, anuntzio hori, eta gaina anuntzio musikal bat da. Eske me suena, baina eta kantatu erragen duken. Esketzait etortzen oraintxe. Eta eonitzen, hola? Ateatzeko anuntzion. Eske sonatzen dit pila bat, borke buruan izan dugula iruditzen zait guztiok abesti... Bai. Hori. Eta orain etzait. Da gaina musikal bateko chorus line musikaleko one kantan kanta, melodia erabiltzen duen. Gero esan egingo diazuen, Bai, gero jarri. Ez dakit hain ezaunein da, karo, ni honitzen 2 hilabete kanta horrekin, aterke ikusten ditun, nik lan eiken nun pixka bat gestionatzen kastin hori. Ja. Kastin hor bitartekari ginen guk. Orduan guri, kastina egiten zuenak guri bialtzen zizkiguen haien bideok. Nik ikusi nuen zenbat pertsona kantatzen, zenbat hori increíble izan zen. Eta jendek ze ondo eta ze gaizki kantatzen. Uste dut kondatu izan didazula. Bai, sonatzen dit. Ukor lan egiten gendun hori dana gestionatzen eta bueno, kastin enpresai bialtzen. Bai. Eta hori increíble izan zen. Orduan ni honitzen 2 hilabete burun kanta hori eta guantxeia burun dauket. Aizuta, zertan iken inbartan lan ofizioia eukitzeko, zazte guai? Osa, zu ibiltzea gestionatzen figurazioa, ez dakit, nahi etorri ziten kasualidadez. Rebotez esan ziaten lan askokin gabiltz, refortzu behar ditugu, nahi dezu ontan zein, esplikau ziaten olain behartzen, eta hor txibili ginen, lan bat eta biok. Eta botela asteren erantzun zenun baiezko. Bai, eta kriston esperientzia izan zen, kriston lan mordoa ingendun, zatik behartzien. Ez dakitzen bat figurante, baina kriston piloa, eta orduan hori dana gestiona barrazeon, eta baina kriston esperientzia izan zen, Uda baten, ustailo baten izan zen, tope. Bai. Beti nahi bizie kontatzen bukatzeten mene. Ez dakit gero enpresa honi funtzionatzen dion iragarki horiek sortzeak, baina ez dakit, esan nahi dut. Piskat da, akordatzen zaten mixtak zeuzken anuntziok. Mixta? Ez. Mixta zan erari bat, ez dakit. Ja, ez da egin du publizidea. Ni beste bat esan baina ez dakit existitzen dan oantxegi esan ez eta espaldi. Eta iken zituen oso anuntzio rarok. Osa, rarok eta graziosok eta hola, 2000 eta margarren amarkadan izan zan ikustete zaunena. Eta, bueno, dana nahotan bai. Gero beste bate badau, beste marka bat anuntzio nahiko kuriosok egiten ditula marrazkikin. Eta edari bat baita. Edari bat. Bai. Oso egalak ditun. Bale. Orduan azkenen jenden zean imaginarioan gelditzen da. Justo anuntzio horiek dauzken marka asko konsumitzen da. Ez dakit ezean izango dan. Baina mintzet grazioso badie. Baina, bai, bota. Ez niri beti bere garaian buruan geratu zitzaidan eta iruditzen zait arrazoiaren parte bat batuela denok ezagutzen dugu kolore korporatiboa gorria duen edari bat freskagarria gero mota ezberdinak daude hor barruan eta ez dakit
azken aldian zuek ikusi duztuen enpresa honen iragarkirik, baina, claro, nire esan zidaten, eske ez da horren ohikoa enpresa horren iragarki bat ikustea telebistan, webgunetan, irratien entzutea, ez da horren ohikoa. Osea, enpresa batek ongi saltzen duenean ez du alako beharrik. Hoi da. Adibidez, Rolexek ez do iragarki gehiten. Hane. Bueno, a ber, ez atuzte gure artean Rolex eosteko jende asko. Rolex. ¡Ostra! A ver, que me he perdido. Ordularik, supergalestik. Kriston galestik diena. Horregatik ez dut ezagutzen. Nik uste ez daukeula ez garela... Egia da Rolex, bai. Ata unirratia barrio Salamankan ez da entzungo guaindik. Bueno, entzun daike, baina... Baina burrada. Baina horrekatik. Bai. Oie, marka horrek adibidez ez zitu anuntzio egiten. Ja, sekula plantea beno, que baina egia da. Ezeat eta bere zeak, tipiko... esponsorrak eta hori beti, pues, Roland Garros eta olakotan. Hor bai, hor jende, de donde bauketa, atea daiketa. Orduan, segun ze publikoa toki baten edo bestan azalduko dira. Bai, eta ondo pentsauta, baita, oza. Bai. Ean tarjeta hori da. Zehaztuta balima daukea zelan. Karo. Bai. Ba, jo horrek aipodon marka gorri horri behize referentzia eginda. Bakizu ezin dan horren historie? Zein? Aita Noel, Papa Noel. Bai. Bakizu historia ezin dan? Bai. Osa, referentzia duela, bai, baina ez dakit. Bai, hasiera baten zala berdea, Papa Noel, eta marka honek eosi intzon, eta ondorioz gorri bihurtu zan. Baina berez berdea zan hasieran. Sonatzen dit, bai, berdeak ere zerbait, bai. Ez da gitu, zinturoietan mantendu dan berde pixkat, baina berez hasiera baten osoik zan berdea. Eta gero, nahi baztu hau ez txapasartzeko kontako ezuet mikrokitatuta gero, baina hanek aipodon edarien marka horrek, eukizon behin kriston epaiketa bat, zeakatik, ustezko informazio faltxua esaltzatik telebizten anontzio baten. Bai? Bai, gero kontako ezuet nahi baztu. Mola. Oain nahi zuen zuk esan. Zuk esan? Kontau? Bai. Bale, azkar esangoet. Bueno, eski dauket pixkat marka kontau barra. Bueno, ez, bale, esangoet. Marka horrek esaten do, eaten bali maztu edari hoi, ingo zezkizula, egan ingo dezula. Hori da. Eta irudikatzen du ego batzukin. Eta orduan, edari hoi eaten don pertsona egaka abitzen da. Bai. Orduan, Ameriketako pertsona batek zein zon, ozta izan bat hilabeteko epe baten, june eaten edari hoi, junateatzen bere bizkarrai argazki pilo bat, demostratzeko egalik eta jola atea, orduan epaiketa bat sartu zon, osea, denuntzia sartu zon, epaiketa bat egon zan, eta klaro, esaten du anuntziok, emango eskizula egalak edari horrek, ez izkio eman egalak. Orduan, kriston dirutu irazizon, eta epaiketa horren ondotik, eslogana da berdine, baina egalak hitze, esaten du A pilo batekin, zetik iztegin ez da onartuta A pilo batekin hitz hoi. Orduan ezin du esan hoi esaten donik benetan, zeitze ez da onartuta. Madre mia. Egit ondo espleko nahi zen. Bai, enekin. Esan benun, tonta izan behar da, baina gero pentsa betez, oso azkarra izan behar da hori eitxeko. Bai. Ostras, eta diruit. Eta hortik aldauzan, egia da guain askokin da, egia da. Claro, iztegin ez da olako onartuta hitzoi, orduan ezin duek ez zurrik esan. Karo. Ba, seguro iragarki askotan egin daitekela hori, Bai. Eta fijauko bagine igual biloko baino zen olako trukoka. Bai, egia. Hori etzegoen oso. Gauza azkizun leire. Kontatzen historia batzu. Bai. Ba, hoixen. Bueno, jolasarekin bukatuko dugu, beste bat edo beste ere gelditzen da oraindik. Titularra, txalaparta jotzen ariztara, baina zuzenekoan zaude, claro. Jaialdi batean zaude, eta bapatean eszenatokian zaude txalaparta jotzeko. A. Besteak zer egingo duten begiratzen duzu, eta modurik apalenean kopiatzen saiatzen zara. B. Edo zer jotzen duzu konfiantzaz, jendeak abangoardiazko musika dela pentsa dezan. Astentzia. Oida komodine. Kantatzen, bitxarten. Venga, osea, por la gracia. Bai, egia da, nahi txalapartak beti oso gauza vanguardista, oso tradizionalan modun, baitare oso gauza vanguardista bezala ikusten datela. Orduan, bai,
Nik be aukerauko nuke. Bai, nik bai. Eta bestela aukerau, eta berazkenen txalaparta jotzezun momenton, ez bali mazare bertan, ez ikusten benetan makillak txalaparta beha jotzen duen. Mimika pixkatiken bali maztu, pasaudek ez du horrexe asko. Ta kaso besteak jotzen ari diren abestia esagutzen balin baduzu, pues, ritmoa gutxien ez eramaten saia zaitezke. Bai. Osea, bai. Bueno, bai. Vale, boga marinela abesten hasi behartzara. Venga. Bermeoko portuan zaude. Eta bapatean denek boga marinela abesten hasi dira. A. Oso serio kantatzen duzu eta ingurukoak emozio zunkitzen saiatzen zara. B. Uretara sartzen zara itxasontzi bat irudikatuz eta egiazko marinela sentitzen duzu zure buruan. Mesedez. Mesedez. Imaginatzen zate gainea, hemen ez da pasatzen, baina estatu batutan himnoa kantau erduenen partidu aurretik eta hola, eta batek gaizki kantatzen bado, konfunditzen bada letrazo, desafinatzen bado, baina bakizu ze lintxamentu eiken dien, serio? Agutxatzen, imaginatzen zea hemen eola izatea, eta boga, na, eta dana, Akabo. Baina, bai, kantatzea. Garbi. Bai. Vale, herriko festetan erraldoi baten barruan zaude. Herriko erraldoien desfilean laguntza behar zutela esan dizute, eta zuk erraldoi baten barruan bukatu duzu. A. Baina zuk erritmo barik dantzatzen duzunez, barik, baitu, nongoa da gure jendetu. Ez que hemen Bizkaia asko atea da, Ja, bai. Gernika, Bermea. Bai. Bori. Zuk erritmo barik dantzatzen duzunez, erraldoia ezin da jendez betetako kalean orekari eustea lortu. Ezin duzu, hori. B. Erraldoia breakdance egiten hasiko da. Esan ez, birak hasten zara. Osa, zuk esaten duzu, erraldoia breakdance egiten hasiko da. Eta hasten zara erraldoiari biraka. Erraldoi bat gaien daukezula eroitzen balin baztea marea eta akabo. Uste dugu gertatu izan dela, Hombre, es que... Bai, claro. Bai. Eta jende gelanduko izu. O ez, baino... Hombre, ezin dazu. Erraldoi batekin zuk azpitik ateatzen zea horreik ikizu. Txorkatia pixkat ateatzen ez. Vamos. Madre mía. Vale, eta azkenekoa. Jai alai erakustaldian zaude, baina ez duzu eskarmenturik. Zestapuntaren erakustaldi batean zaude, eta bapatean frontoira atera behar zara. Osea, kantxatik jetxi behar duzu. Winter Series, bai. Zortea opa nazazue, esan, eta ausardia osoz saiatzen zara. Lehen aukera. Bigarrena. Aitzakia perfektua bilatzen duzu ies egiteko. Ezin dut jokatu. Eskularruak etzaizkit ondo kabitzen. Oixen. B. Bai. B. Dudari gabe. Bai. Hain zaila iruditzen zat gainea. Saskin sartzea. Hau zer da, zatik bada jasotzen duela, eta gelditzen duela, eta gero, eta bestea da zuzenen. Ja. Ez ditut bere izten oso ondo. Ez que modaletate pila bat. Bai, ez ditut oso ondo. Ez da, a ber. Bat edo beste ez da eruditzen zaita, baina... Hainitzen zaten, eskeztan ere zea, pelota izango balitz bezala baitare. Ni pelota zalea ba naiz. Baitu, lehenago jungo nitzeke pelota partidu bat ikustea, futboleko zea bat ikustea baino. Ja. Bai. Bueno, nire bai, Incluso plana, osea, laun bati proposautan hau, ostiral baten jumer gehala, oain, ikustea, pelota partidu bat. Ez que orain kriston show egoten da. Bai da, ekipo. Gaur da hau izalen? Bai? Pelota partidu profesionalak. Da joan goztara? Ez, sarreraik ez dau. Behin junitzen, oain dela urte batzuk bai, junitze gurasokin. Bueno. Bai. Zer leire? Kontatzen nahi da. Bai, ez eski hainitzen... Oain dela aste pare bat, lanetik jonintzen ika elkarrezketa bat, eta esango izuet, elkarrezketa unon, oantxe bertan ja, bida gaur justo hartuko do kargue. Euskadiko
Euskal Pilota Federazioko presidentea. Eta Oiartzuna jo nintzen behakin elkarrizketa grabatzea ez dakit zer, eta gehiago ginen frontoian. Baina frontoia sartzeko hemen, Gipuzkoan ez, baina Goierri maintzet frontoia guztik die okiroldegi estiloko kobentet ezkerpareta daukeana. Bai. Baina segun zezonatan dare frontoiak bakarrik daukeana paite bakarra, osea, irikik dienak. Bai. Kiroldegia sartzeko zeonoitako frontoi bat, eta zeren lurren marra pilo bat, eta esan ziten, boa leire, bakizu marra hauetan zeman modalidade joko dezken, da, bueno, die 100 bat. Baina garai baten, markadorek etzeren, orduan zokean eskuz kontau barra epaiek. Eta, karo, publiko batentzan partiduk ikusten, eta nolaztekin publikok nolaz zegozten, kontatzen zeolako eskuz. Partidu guztien 60 okerrez bale mana guztet. Orduan, iken zuen, hartu esku bat, eta behatzak nola dauzke pare bat marra bestela, artikulaztioko, bueno, lo que sea, zehatzekuna. Orduan, behatz potolokin, iken zuen, 1, 2, 3. Eta iken zuen hemen marka, ozatik hemen da ere ja 3. Gero, 4, 5, 6. Orduan hemen 2. Bai, pixka lioa da, baina, bueno, gari arte urertzen ziren. Orduan, iken zuen ezkerreko eskukin kontau epaiek, eta eskubikokin ikusentzon publikok zintzen, zea. Ufa. Bai. Baina, klaro, markadoriek ez bali mazeon, jaleo, Ja. Eske ze gauza kontatzizkigu gure neske, baietz. Gure neskea. Hain naiz dikaste gauza batzu. Bai, karra da. Leire kultura ekartzen dugu. Bai, bea da. Bai. Hola, de repente nire bizien sartzen dien gauzak. Bai, guztan digu informazio batzuki. Bai. Neska bizkorra. Bueno. Bauxe izan da, aste honetan Gepeto gure erredakziokideak prestatu dugun jolasa. Egarra? Bueno, pixka bat ola... Hane? Joe. Oin kontrako zarri. Adiós. Karo, nerviosa jarri diazu. Ja? Uderaten nahi nitzen. Vale. Hidratauta mantendu behar da. Misterio. Con misterio? Ez. Vale. Gaur gauen igual. Oi. Vale. Txintxo. Bueno, Txintxo venga. esan txintxoa. Abestitxo batzuk entzungo ditugu eta bueltan etorriko gara kontutxo asko ditugu oraindik egiteko. Ta venga, txiltxoko leire. Aiba! Venga. Herri hontan daukak bizio eharra, jende asko dakala zerbatzen beharra, ez da sagardua ta ez dare belarra, kalimotxo zerbeza ardo eta patxarra, moko fina, billar sudurreko bina. Apuratu ezkero, ingoizkau bimarra, gehiago hartu berrazio, etzakela inparra, guztuko alde boltsan, getzen den pixarra, fundamentua intzak bizin behin bakarra, moko fina, billar sudurreko bina. Marrazte motelata, usaitzen azkarra, dena nahi euki, boltxillo zakarra, hoi balin bada gure arazo bakarra, ez genuke pasako epokaletarra. Moko fina, billar sudurreko bina, billar sudurreko bina. Ilabeteko 3. igandeetan, gaueko 9:00, kultura ardatz hartzeko momentua da.
Gorka Santestebanen eskutik, Kulturzast podcasta. Idazleak, musikariak, dantzariak, abeslariak eta askoz ere gehiago. Entzun hilabeteko 3. igandeetan gaueko 9:00 Ataun Irratian. Eta aukerarik izan ez baduzu, sartu ataunirratia.eus atariko nahi bezala plataforman edo topatu podcasta plataforma guztietan. Kulturzast. I'm here, deep into the silent nothingness. I don't need anything when I'm here, because it feels like home. I'm here. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen. I can't feel no better. Gure saioetan entzuten dituzun kantuetako asko, zerrenda ezberdinetan dituzu entzungai. Entzun itzazuzuk nahi dituzun kantu guztiak, Ataun Irratiaren Spotify kontuan. Euskal kantu berrienak, nazioartekoak, garaibatekoak eta zuk nahi dituzun guztiak. Kuskusiatu, gozatu, abestu eta dantzatu. Jarraitu Ataun Irratia Spotifyen.
dezuna, hau botera behingoz, espero dezuna, hau botera behingoz, merezi dezuna, hau botera behingoz, esan nahi dezuna, esan nahi dezuna. Oetik humorez jaikiko zaituen iratzargailu bakarra guk dugu. Bide ertzean. Hementxe gara bidertzean saioan Atauni Erratiaren uinetan, bueno, hemen ez dakit entzuleak pentsatzen dut izango ditugula, ez dakit ni hemen, bueno, ez dakit, ez dugu inoiz esaten, ataunirratia.eus bitartez agien entzuten gaituztela, FM bitartez, bai, 107.2an hemen Ataunen, beste plataforma batzuen bitartez zer entzuten gaituzte, eta batzutan kuriosoa da, bai? Nondik? Eske, nahi askotan pasatzen zat, nahi zela konstiente hau emititu egiten dela. Ja, bueno. Ja. Eta hor dut dalo, hiru hogaren, eta... Gure bizie kontatzen hasten gean. Bai, lotxaipe. Nire gustatzen zait gero, nola bihar ere, igandean, ordu berean errepikatzen den saioa, maiketatik ordu batera, oso horik entzutzea gustatzen zait. Bai. Ez dakit jarri, irratia piztu txak eta entzun, ez dakit, a ber, ze barbaridade soltatu ditudan, jo que se. Zu? Gaur esan dut itxura, ez dakit, edo txiltxoko, jo que se, agian itxura txarre eman dut, baina eske ez. Ez, lasai. Lasai, Peru hau itzen nahi baldin maztea, ez preokupau. Ez, noski. Vale. Bere garaian zu Gazte izeneko abesti bat kaleratu zuela gogoratzen dut. Eta nik uste hortik intzola pixko. Bai, oi hartzuna. Bai. Wow, amazing. She's so funny, she's so talented. Amazing, brilliant, talented. Geraztu nahi rilsak aterat. Akabadamos, eskian, Bueno, testaren momentua iritsi da. Sartu du rafaga, sartu dut basea, eta leirek esan, hanek esan du, ostra, eta guara izter egin behar dugu, eta esan dira, testa, azken ordu erdia. Azken ordu erdia galditzen zaigu, testa egin behar dugu. Eta leirek esan du, zergatik aurreztiz dugu hane guk zuri egiten testa. Ostra, ez da ideia bat ere txarra, Ez que nire burun izan da, de repente, salvazioa. Bai. Gainera gaur gure konfiantzazko webguneari eskatu beharrean gure redakziokideari eskatu diozu test bat egiteko, ez da? Nik, klaro, nik egin dut, bai. Jaipeatokin itzen dut esan dut. A ber, ez diatzia publizidade gehi eman nahi webgune honi. Zerbait planteau, mesedez. Eta ondo ematen ja. Ondo. Bai. Eta ine indit. Aurrekoan esan genuen, asterako esan didaztuan, testetarako sintoniak ditugula. Bai. Oida, test zoroa, iru dauzkagu zein nahi duzu. Bi. Nola bi? Zer seguria esan esan don. Daun bigarrena. Bigarrena uste dut, ez. Igual dit. Ordenen bigarrena. Ez dakit zein jarri genuen. Pink. Ez. Bigarrena uste dut ez genuela jarri aurrekoan, horixe jarriko. Vale. Uste dut, igual bai. Baina, bueno, a ber. Bide ertzean. Teste zoroa.
Everybody makes mistakes. Hau zen, Hau jarri gandun. Hau jarri genuen? Ai, ama. Pentsatzen duen beste Abril... Abril Lavignena guai dago, Uste nuen hori jarri genuela. Mistakes. Bai, bueno, pues hau testaren pako. Honek indarraman bait. Vale. Janak indarraman bait. Venga. Vale, entzulei zehaztu ezer baino lehen anekin dola testa, baino erantzunak ez dakizki. Ze bere erantzunen arabera izango da erantzun bat o bestea. Orduan lasai. Osea, ez dut trampa ekein. Ez. Ez zinetela trampa ekein. Imaginatzen zate, ez dut nahi. Oida. Vale. Bueno, hasiko naiz. Ez zehaztu de uno, baina, bueno, da zein pertsonaia mitologiko zara euskal mitologian. Vale. Ata unen territorio lurra botan oso... Eske galdetzeko, inoiz ez dugu galdetu hau. Ja. Eta iruditzen zuten jakin beharreko gauza badala. Bai, hoxe baietz. Gaur lota lasai juteko. Vale, oso ondo. Vale, bueno, ordu nane. Lehenengo galdera, prestare? Venga. Vale. De una. Moderno esaten duen bezala. The one. The one. The one, da? Wow. Hori ja. The one. Bai. Vale. Bueno, nola deskribatuko zenuke zure nortasuna? A. Misteriotxua eta bakartia, baina ahaltxua. B. Alaia eta bihurria besteekin jolastea gustatzen zait. C. Zuzena eta babeslea neurea dena defendatzen dut. Joder, ne. Eta D. Jakintxoa eta enigmatikoa mundua urrunetik behatzea gustatzen zait. Jesus Maria. Intentxoa da. Bai, jepeto, ez dakit. Bat badago alaia, jartzen zon, ez? Alaia eta bihurria. Bai, batzutan banaiz. Venga. Vale, paurtun B ezan, ez? Bai, B. Bueno, bitartean, nahi ama bigarrena. Nola garen. Zapatue. Bai. Non sentituko zeinateke gusturen jartzen do. Gusturen. Wow. Eske gusturen. Bueno, A. Mendi artean eskutatutako kobazulo batean. B. Basoan zobaitzen artean korrika eta saltoka. C. Ibaia edo iturri magiko batean ondoan. Eta D. Mendi gailurrean horizontea begiratuz. Ez aidan testa keitea, Bai, claro. Lehenengo esan dezu, zela? Mendi artean eskutatutako kobazulo batean. Ai, kobazulo gustan zaizkitea. Venga, kobazuloa. Vale, A. Bai. Jo, nahi zoldi beren zuk erantzun baita? Ez, lasai. Osea, ez, bitxegatik, orain pantalla begiratzen ari nintzen, eta nola, bai. Dana pentsauta dau. Bai. Hirugarrena. Zein animalia iruditzen zaizu hobekien ordezkatzen zaituena? Dela. A. Erensuge bat edo suge erraldoi bat. B. Katu bat edo azeri bat, harina eta jolastia. C. Zezemat edo otxo bat, indartsua eta leiala. Eta D. Ontz bat edo erroia bat, jakintxo eta misteriotxua. Erroia zer da? Erroia. Ontzakin bakarrik. Ojo, txabal. Erroia, zaket, zer dan. Katue, ni leo naiz. Nere horoskopoa leo da. Vale. Así que felino bat hartu behar dut. Bueno, laugarren galdera. Ez dauke. Ez, merci. Ebe kafeteriko etorri da. Gure waitressa etorri da. Waitress etorri da. Vale, laugarren galdera eta bukaera aiatzen ja. Tita baten. Bai, bost galdera dazke. Vale. Bueno, laugarren galdera. Nola erreakzionatzen duzu bidegabekeria baten aurrean? A. Aldentzen naiz, baina ni bilatzen banaute, aurkituko naute, eta ez zaiek gustatuko. Vale. A la buena muy buena y a la mala peor. Bai, wow. B. Txantxa bat egiten dut egoera orekatzeko. C. Aurrez aurre jartzen naiz zalantzari gabe eta ahulenak babesten ditut. Vale. Eta D. Besteak modu sotilean gidatzen ditut arazoari irtenbide eman diezaioten. Vale, persuasioa, ez? Azkenekoa. Bai, azkenekoa, venga. Hoi, arte bada, Bai, persuasioa da, bai. Arte handi bat. Bai. Eskerrak ez daun kamaraik. Bueno, hor bat, baino zuentzate, jeje. Eta azkena, zer botere izatea gustatuko litzaizuke? A. Lurraren eta mendien kontrola. B.
ikusezintasuna eta forma aldatzeko gaitasuna. C. Gizakiak baino indar handiago izatea nireak babesteko. Eta D. Jakinduria infinitua eta profezia egiteko doaia. Joe. Bai, zerrepikau ez lehenengo bik? Bai, lurraren eta mendien kontrola da A. Ez? Eta B da ikusezintasuna eta forma aldatzeko gaitasuna. Ba, gehienak zeiten ditena, enkajatzeiten hau da. B. Bai. Bale, bueno, badauket erantzun bat. Zure erantzun gehienak izan die B. B. Bostetik 3 izan die B. B, wow. A bat eta D bat. Vale. Orduan, ai! Ojo, graciosa. Bueno, Ane, zure reenkarnazion izango zea iratxo bat. Zeatik, bueno, bihurria, jolastia eta azkarra zara. Basoka iratxo txikiek bezala, dibertsioa maite duzu eta bestei zure trikimailuekin sorpresa ematea gustatzen zaizu. Ala naiz? Iratxo. Ala naiz? Bueno. Bai. Vale. Haupa. Ba, iratxo. Iratxoa naiz. Bihotzakin idatzi diazu. Bai. Bihotz korearrak. Oida. Ba, jazta. Bueno. Jazta? Listo. Pozik galitu naiz. Bai, sentitzen da test bat egiten dizuten. Ostras, ze memoria auki beharra daun. Amigo. Oain enteintzen dut. Troubles. Bai. Struggles. Bai, pixkat bai. Baina gustau zat. Bueno. Bai. Posten geha. Iratxo bat naiz. Iratxo bat. Naizue kontatzea ze erantzun posible zeren? Bai, denbora dugu, esan nahi zut oraindiko 20 minutu ditugu saio amaitzeko. Benetan? Bai. Ostras, bale. Ba, lehenengo emaitza bat zan sugar, misteriotsua, boteretsua eta mitikoa zara. Sugar bezala, eren suge mitologikoa, zure presentzia indartsua, baina isila da. Eta zure aserreak ekaitzak piztu ditzake. Wow. Bueno, bestea zan iratxoak, hau da, Ane. Eta urrengoa da basa jaun, jatorrezko babeslea zara. Basa jaun bezala, basoen zaindaria, justiziarekiko konpromisoa duzu eta ingurukoak babesteko prest zaude. Eta azkena Mari, jakintxua, enigmatikoa eta boteretsua zara. Euskal mitologiako jainkosa nagusi den Mari bezala, zure presentziak errespetua pizten du eta zure jakinduria itzela da. Wow. Pentsa. A ber, iratxoa polkia da, baina Mari usantzat baitare. Claro. Bai, urte gaitu naiz. Maritik gelditu ze urrun. Bai, 110 gelditu naiz Maritik. Bai, oida. Bueno. Zein da zuen pertsonei mitologiko gustokona? Lamiak. Zer galdera. Nire luze horrekati daukezu. Oida. Ataungo izan da. Joarena akerbez. Bueno. Ez mesedez. Ai. Ez dut horrela, sin más. Zezen gorri bat, de repente, hola, mesfidati bat. Ba. San Martin txiki, torto, erio, inguma. Chico. Sin más. Chico, que poco has pensado, no? Ataungoa izan da. Gogoko bat aukeratzea horrela, ez dakit. Venga, hola, flash, the one atatzen zazen. The one. Ez dakit. Zugutentzea lanea, jutentzea... Mari munduko. Aiba, bale, ondo. Bale, oso ondo. Bale. Oain zalantza bat. Bai. Izaldar bezala. Ataundarrei. Bai. Ze diferentzi dau Mari eta Mari munduko narten? Bai, no? Hombre. Bai, diferentzia daula. Galdetzen nahi nahi zein dan diferentzia. Bai. Nik esan nuke Mari dela koban bizidana. O arrokatan, o ez dakit joan bizidan. Bai, tipo, kobaztu lora gainera, ezin zarela, osea, sartu behartzarela, uste dut, berari begira, eta atera ere, bai. Uste dut. Osea, bizkarra uste dut, ez dinozu. Bai. Uste dut. Eta marimunduko izango da, sorginen nausi, ez? Bale. Sorgin taldeko gidarie. Hori da. Bai. Bale. Bai, eske guai edare, Pertsonai guai edare. Bai. Bai. Oso guai.
Bakizuen nik lanea, hau da, Oarso aldea, zehazki errenteriko bulego baten daula kalendario meteorologikoa. Bai, ikusi nuen, bai. Gentil baratzako kalendario. Bai, esan nien lankidei txikiz, bulego honek goierritartasun oso gutxi dauke. Magia gutxi dauke. Hemen Donosti influentzia asko dauke. Eta esan nien, hau ez da hola izan behar. Eta orduan hartu dut, bulego horren dauke guztutabe bat, paite bat, osea, struktura. Eta zer jarri dut? Batetik jarri dut, Gabonetan amakintzon marrazki bat, orentzero eta Meridian bengina oso politxe, firma unon, eta pega unon, eta gero jarri non egutegia. Beitxu. Ez da ideia txarra, nik erakaso zerbaitera bene marko dut. Kultura zabaltzen, lau aizetara. Eske, ze guaia eta ondarra izatea. Nik egia esan nire lantokiko mailan mierda gehiago daukat, osea, bai, maila. Gainera aste honetan tokiz aldatu nauten niri eta beste lankide bati, eta orduan aretak gehiago konturatu naiz zenbat traste ditudan. Osea, increíble. Eta mailak ditu 3 kaxoi, gurpiekin, da, kaxoiak dira, eta gurpilduna da. Eta orduan hartu dut osorik eta joan naizten beste maile bat da eraman ditut. Zuzen txukunekin? Eta eskerrak horrela egin du da. Ze gustutzen aste balintzak, no, oza, apagai bamonos. Jo, nahi kontura naiz, ni bulegon, nire zila, nire lekue da justo leku bakarra paiten kontra dauketena. Osa, nik ikusten dut dauket bizta panoramika guztie. Hau da, inorrez da onderatzetik, paitea bakarrik. Orduan, leku estugo baten naunez, dauket impresora ondon gaina, nire maile da bestena baino txikigoa. Ta txikigoa da igual, dauzkela, ez dakit, 30-40 zentimetro gutxigo. Eta jope, azte nahiz gauztakin, eta beti traste pilo bat. Eta kasualiadez, moitzen bali manaiz, ondoko baten maila, esate eta izu, ze emat espazio? Osa, nik 3 trastekin, bulegoko, telefono fijoa, nire 2 papeltxo, eta jazta, okupa uzat, eta ez dago delekuik lan haiteko. Eta jope, Bai. Importante da, bai. 50 zentimetro badira, Metro erdi, Bai, osea, bai. Eta orduan beti dana akumulau, eta esaten dit, ez da enezelako txukune baizik, eta ez da lekuik gauza guzteko. Hola, mitiko jatea zoazene, osea, jatetxe baten, eta estu, eta hola, kutxillokin da ezin duzula leire, hola, imaginatzet, tiranosaurio horrek sabezela ordenadoren klik. Eske, taukala toki gaixo. Esaten diet, txikiz, ez da bota bronka, ez diat botatzen, obviamente, oso jatorra diedanak, peace and love, baino, eski ez dago delekuik, tio. Ez, hamara. Hemendik eskaera bat, leirei maia haundi bat jartzea bintzet. Haundigo ez, haundina gaina. Haundina, oida. Haundina. Bai. Ala. Hemen gustora zare... Bai, oso. Hemen beida. Aurikularrak kenduta. Oai, akordau naiz, zuzendaritzatik zesan dizu, egia da, aztutan nengoen. Bueno, ja bukatzen ari gara saioa. Bueno, parretxo. Keba, ordu bat atarako oraindik 15 minutu geratzen daizkio. Bueno. Nola esan? Etxea bialtzen gaitue. Ez duzagiteze. Etxea bialtzen gaitue. Ai, ama, finikitoa daukeu. Bentsa finikito eukiko deu. Nola gustantzen. Nik uste ane entzun egin zaituztela zuzendaritzako Eskai brome. Ez ba? Jo. Denbora daramazu egia esan gauza bat eskatu. Eta esan didate edukiko duzula. Eskain beste gauza eskatzet, ni eskatzeatik naiz gehitzen. Osa, ni dana eskatzet. Pentsau. Gauza bat eskatu Eskai bromez aparte? Ba, hombre. Eta esan didate emango diogu bat. Ez kristo eskaudezu? Ez dakitze eskaudeten? Emango diogu bat. Taza bat. Efectivamente! Bai, nolakoa?
Nahiko beroko taza bat izango duzuan. Zuretzako. Claro. Ane. Jauna. Baina, txoin. Olako taza? Horrelako taza bat. Leire eta joar, playero azaltzen dienak. Gauza bat. Taza, hoi, gonbidatuk baldin mauzkezu, ezin dezu atea. Ezin dezu atea. Ne aman launek tortzeien, Maria Eugenia eta Josefina eta hoi jarriko die. Leireren mirada hau izango da, nere gauetako jengibre tea hartzeko. Vale? Jengibrezko tea hartzen dut ez darrintzako, eta hau zuek emango diazue, goxotasun eta zuek sendauko diazue. Vale? Zuekatik. Kalkulatu, Leire, nahiko beroko udan, a ber, orain buruari bueltak emanarazeko dizut, nahiko beroko udan, taza horietako 10 iritsi ziren redakziora. Hemen 3 geratzen dira. Bai. Kalkulatu beste zazpiak, beste bat nire etxean dago. Eta beste bostak? 3, 4, 5, ja. Nundare? Ezen diz, osketa bosan ni de palo. Zeidia ona, Leire. Ez dakit zer egin genuen, baina esango nuke bat edo beste zozketatu izan zela. Baina entregauzien? Nik esango nuke baietz. Bai, ze ez daude redakzioan gehiago. Bat, Julen Iraola lankideak badu. Eta hortik aurrera ja, ezagit. Bueno, vale. Euskalo... Eske... Ekarren garen taza berrik. Indignadísima. Taza berrik esanten aigea esan da esan. Botilla batzukola, venga. Hori bigarren notizia da. Zuzendaritzak bigarren taza bat egiteko aukera eman digula. Baino... nola? Hori ja, aukera eman digu. Orain, proposamena bideratu behar dugu guk. Nik nahiet nire horpegia saltzea hemen. Barrun. Ja, glab. Hori oso. Ahora, eatea dejone. Ui, Berli bat, hola. Hola. Ojo, gracioso da. Eta... Ja, takit. Bueno, bi notizia eman dizkidate. Beraiekin egon naiz aste honetan hitz egiten eta horian. Baina zuri entregatuko dizutela nahiko beroko taza bat, bai. Bai. Eta zer dau, akto de entrega diskurso bat eman beharko dut. Ez dakit. Bai, preparau diskursoa. Bai, badazpada. Vale, hemen nengo dut diskursoa. Momentu historikoa da, netzako. Bakizu zan bat demoran ikon taza hau eskatzen. Bai, nik uste gainera ari direla rekopilazio bat egiten zure eskaera guztiena. Osea, bai. Osea, que escape roomea jauko da. Orduan nik eskaldezket nahi juten gauza guztik. Hori ez da eskarietan sartzen. Zuzendaritza, mesedez, entzutan nahi balin bazea, zate, zakitzen batzaten, netzat entidade batzaten. Goran dare. Goran o beran dare? Goran. Eta beran zein dau? Erredakzioa. Gepeto. Gepeto da gero launtzaile bat izate batzutan. Bai. Ia txintago mendo, ez? Bai. Zeinek, Gepeto? Launtzailek. Urdine da guain, ez? Urdine dauka. Oi beste bat ez da ditzen dan. Bai, bon, ez. Berdina da? Langile berria da hori. Oi. Bai. Baina da. No, a ber. Baina praktikatakoa da? Ez. Baina zer da? Soldata duine dauke? Claro, baiet. Bai. Bere. Oso ondo, lankide... Ez dakit bere izena, baina. Nola ez dakizula? Ez dakit. Community managerra da. Baina ez dakit ze izen duen. Baina... Ez dakit, benetan. Ez kruzatu nintzen aurrekoan, baina ez dakit. Saludatzen da? Saludatzeo? Ba, hombre, muy simpatikoa. Igual xai da. Xai. Zte beti etetzen kasko jantzita. Ja. Igual. Introvert person. Xai da bere izena. Ez X-A-I, baizik eta S-H-Y. Joder. S-H-A-Y. Ez? Zesan nahi du horrek? Dauket lankide bat ingleseko teacherra dana, esperet bronka ez botatzea. Shy, he's so shy. Lotxati ez da S-H-I griega. Bai, baina beha konfunditu da. Jarri dio. Vale. Zaten nuen, haber beste esan aire maduen, vale. Takit. Ez que ya larun bat ja ez ditze berok funtzionatzen. Bueno, niztu izan da. Eskakizun bat, seitzet, zuzendaritzai. Espero dut aurtengo denboraldi ondan jungo gehala. O antolauko diguzuela escape room bat
gainea mitologian zentrauta gaineanik badakitela bialiko izkizuet linkek, eta jungo gehala ekipoa, eta gero urrengon etortzen geanen, gainea ingo deu bideo bat, kontatzen gure esperientzia, barrun ezin da grabau, obviously, baina ingo deula blog bat, egun hortan, ni arduratuko naiz, eta urrengo eunen etorriko gehala, eta kontauko deula esperientzia guzia, full experience, Joarrek nola bizidon ikusteko. Zebanik. Zetik ez dezu nahi. Susto hartuko zulako. Bakizu escape room batzutan igual esaten duela, pues behar du pertsona bat, omen dau bat, ez dut esan behar zein, ez spoilerrik eiteko, baina nire laun bat juntzan, eta esan zitan behai lotu intziela, eta etxein berra zeuken, bere launek giltza aurkitzea behai soltatzeko. Ja, pues itxaron lasai eserita, porque Joarrez da... Eta beste baten kartzela baten sartu ziguen gutako batik. Benetan? Bai. Esaten du Espainiko, ez entzun, Espainiko escape room onenetako bat Gasteizen daula. Kriston, oso guai omen dau. Ja, bueno, abertze esaten dizun zuzendaritzak. Vale, zuzendaritza... Beste urtetako borroka izango da katilloa bezala ziur nago, baina bueno, aquí las cosas de palacio... Van despacio. Nola idatzi don xai, gure perlik, hemengo papelen. Ta leire. Bueno, baina orduan prestatuko duzu zure, ezakit, itzalditxo bat. Baina gonbidatu bali modulo txamateit. Zer? Ez, eta gonbidatuk... Nik bali moket gestionau barra, gonbidatuk taza hau ikustea. Utsi daikeu bestela urrengo iruon tertuliako. Ez dakin noiz ekarriko duen zuzendaritzak. Hiruok bakarrik garen baten, justo. Bestela ez zingo du. Betxu, hiruok bakarrik garenen eingo deu tertulia, osa eingo dut diskursoa, eta eingo deu... Akto den tertulia, hane bakarrik bi ordu tertulian. Ze kontauko tenun? Bi orduetan, a ver, akto de entrega horrekane pare bat ordu mereziko ditu, digo yo. Gutxinetik. Después de... Gero luntxe. A ver, ez da lehenengo aldia bi ordu zizketan ni bakarrik egon naizela. Vale, bateze, hemendik. Ez pista gehiago. Joar, Jesus. Joar, besez, nire lan baten. Nun lanen haitu nitzen. Vale. Zizketan pasatzen nola denbora. Ez que iruditu zait leireri seinalatu diozula. Ez, leiren atzen daren. Vale. Recuerdo sona dauketela eta hortxe duten nitzen. Xildue, ezketan. Errezatzen, ulertu ez donantzat. Bai. Vale. Hemen Eliza daukauta ondon. Oida. Bueno. Bane. Hasi bentsatzen da prestatzen zure itzalditxoa eta... Oso ondo ba. A ber. Emozionatzen. Bai. Ja gero, a ber, non gordetzen duzun baita ere... katillo hori esan nahi dizut, etxean leku importante bat beharko duta. Bakizu zeramika tailer bat ainula, oain dela gutxi. Hori ere bai? Bai. Igonekin, Igone hemen egontzan, Igone González. Bitu. Eta junginen, eta gero jaso gendun, eta etxea junitzen, eta aitak esan ziten. Zer rustikoa eta parre intziten. Oso polite. Eta nere ama jarri do, salan, telebista gainen danak ikusteko. Hori bai. Hori da maitasune. Noski. Dudari gabe. Ba hori. Bueno. Bataza horire han jarriko da. Ba Joarren aldea behi da, Nerea paite kontra. Igual bir moldatu behar dugu ala, ja, de paso, eta biokardean jarri. Ez dio bate graziken Joar. Ez dakit ez dezun ikusten horpegi, baina ez dio bate graziken. Oso triste. Ba, ez delako, Einberren gare taza berrik. Bai. Hori da bigarren onartu duena zuzendaritza. Bale, baina tematika bat behar dugu. Jaro, eta... Gero txare de gustora galatuko, baina bueno. Ba, oi ama. Leire. Naiz. Bai, zu. Leirek esatean bezala, selfie bat ateako deu. Ya estamos. Venga, Selfie bat eta filtro batekin, Instagramen daun bat marrubin filtroa, hori oso pelke da. Ala. Betxu, kusi. Gustako zaio Leire jau. Altatzitza eguna, ja. Filtro bat. Ba, eza marrubina da, keizana. Bueno, ane, mobilere ya daukeu. Betxu Leire, ze guapa. A ver.
Gustau zazula. Bueno, baina kasko hauek ez ditu favorizitzen inorri, Ez dut ezer ikusten. Ez, kasko hauek ez. Ai, bueno, ja deliratzen nahi gehabarkau. Bai. Ordu batak gainean ditugu, agurtu egin behar dugu elkar, eta, bueno, estan, hemendik pare bat astera, berriro ere bueltan izango garela, bidertzean saio berri batekin, beste tertulia batekin, eta orduan gonbidatuarekin izango garela, edo hala espero dugu behintzat, gonbidatuarekin elkartzea, eta, bueno, berarekin beste kontutxo batzuk egitea, oraindik ez du bezer lotu ala, edo bai? Hor gabiltz. Vale. Bueno. Ikusiko dugu. Ze kontatzen dugun urrengoan. Vale, oso ondo. Kontutako merik. Bai, noski baiet. Bitartean, bueno, ondo izan eta aprobetxatu asteburua. Berdin? Hane, festetan txukun ibili. Bai. Txintxo. Videoblog bat, juerga baten. Kaixo, hane nahiz da odan deren lehenko kopa. Gero pixkat gaizki atatzen diago, zaik. Zukain ez hori? Asegin janitxe mainetzen oso ondo atea. Ja, eske gero ja aztu ikentzea. Bai, oinako txoko izut kuadrian enditxeun pare batzuk, graziosok die. Vale. Aixen. Eske, zu oso moderna zeolako gauzatako. Bai, ez ne referente, gazte referentea leire da. Ez diatik izoi esan, Ani? Bai, netzat gazteta zuzea. Bai, benetan. Biozkorearra. Bez? Eske, Jesus! asko ikasten dut zugandik leire. Ai, beste biozkorear bat. Bueno, bikote, ondo izan. Berdin. Aio! Eske... Ataun irratian, musika entzutea gogoko dugu. Gogoko ez, oso gogoko dugu. Beno, egunero, zurekin batera jekitzen gara oetik. Gozaldu, lanera bidean konpainia egin, eta bazkal ordura arte, egun on batek eskatzen dituen osagai guztiak ematen dizkizugu. Bila zabiltzan hori, usterik gutxienean, entzuten ari zaren hauxe delako. 24 orduz, musika eta musika. Ataun irratia.